Lukasek zer egin du gaur? Zazpi eta erdietan, iratzargailuak jo du eta Lukasek iratzargailua kolpe batez hautsi du. Lukas umore txarrean jaiki da. Lukas komunera joan da eta pixe egin ondoren dutxatu da. Gozaldu baino lehen, alkandora, gorbata eta galtzak jantzi ditu Lukasek. Gozaldu bitartean, irratia entzun du Lukasek. 8:10 gutxitan, ateak kolpe batez itxi du Lukasek. Autoan sartu da. Bidean, beste gidari batekin haserretu da Lukas. Lukasek lantegi ondoan aparkatu du, baina gaizki. Udaltzainak autoa ikusi du eta isuna jarri dio Lukasi. Lukasek 8:00 fitxatu du. Baina ez da lanean hasi.